Kaixo Gaztañon taldea. Kaixo Aritza taldea. Kaixo Pagoa taldea. Pena handiz, baina agurra esateko garaia iritsi da. Baina, jakintza zute zuekin primeran pasatu dugula. Zaurren gurtian berriz elkar ikusiko dugula. Hoixe, muxo handi bat. Muxo. Gero arte, aior! Agur piratak, ondo pasaporrak! Aio! Kaixo lagunak, guri bai pena handia ematen dugu udalekoako labukatu berri zatia, baina oso ongi pasatu zuekin, eta... Gure partez esan, udara oso ondo pasatzeko eta hurrengo urteko udalekutan hemen egongo gala zuen zai. Ongi pasa! Agur! Buen equipo! Golpez etorritako egora honi, agur San Mariogu. Ondo izan! Aio! Kaixo, Jare, Nikole eta Luz. Ander, Aimar eta Noel. Valentin, Derik eta Naroa. Bueno, pena da, hola bukatu izan da. Plazer bat izan da zuekin egotia 15 aldi hau. Eta hurrengo urtean berriro ere ikusiko ga. Hurrengo urte arte. Ander, Udane, Urko, Amaiur, Leire, Success, Aiora, Fernando, June. Bueno, osongi pasatu guzuekin. pena bat izan dago labukatu berri zati udalekuak. Espero dugu zuek ere ongi pasa izan agukin. eta espero udara ona pasatzea eta ikusi arte. Hale, Aio! Apa Xabi, Apa Aron, apa Lucia, apa Isaac, apa Uxue, apa Gain, apa Izan. apa Nora. Apa Andres. Bueno, goera hau denantzako zaila da, ez genuen espero hau gertatuko zenikan. Despedida goke bat nahiko genunin, baina, udara alik eta hobetuena pasa, eta behar gero ikusten. Muxu bat. Kaixo, hemen gaude, ikusten zute azkenian bapatian gure larrialdi zaintza zerbitzu hau bertan bera utzi berri izan dugu. Ez zeon beste modurik zuekin komunikatzeko edo, orduan erabaki dugu bideotxo hau ikia. Egia da pena handi bat izan du da, naiz eta egoera zale izan bagindoa zen, eta ez ustian harrapatu digu erabaki jaunek. Orduan... Badakigu familia eskontzako egun batetik besteako aldaketa honek, igual antolaketan arazo batzuk edo ekarri dizkizuela eta asko sentitzen dugu, baina guretzako ere bapateko erabaki bat izan da. Orduan, animo, jarraitu oain arte betzela eta espero dugu hurrengo urtin berriz elkar ikustia. Aio!